Mutiek! Ikaragarria tipo bat etorri zaigu Zaldibarren, telebistan ikusi gaituela, eta intxaurrak ekarri dizkigu. Bueno, hau ikusten baldin bazauz be, eskerrik asko hiruron partez. Eskerrik asko. Bueno, azkenean iritsi gara Elgoibarrera, zer moduz joan da jardunaldia Mane? Espero genuen baina asko hobeto. Bai, ezta? Gainera, EITB-ko kameralariak izan ditugu bedeko hainbat tokitan, geu grabatzen eta ia esan ez dugu aspertzeko astirik izan. Orain hemen Elgoibarren gaude, eta hodei zuzeneko bat egiten dago gaur egunerako. Bai, gero teleberrirako ere grabatu beharko du. Beraz, erakutsiko dizuegu nolakoa den zuzeneko bat atzetik, bai?